Badira hizkuntzak liburuetan bizi direnak, eta badira hizkuntzak bihotzetan bizi direnak. Batzuk ez dira ikasten, erentzian jasotzen dira. Gurea sukaldeko zu basuan jaso genuen, ia susurlan. Aitonaren ahotsean, amaren hitzetan. Garai batean, lasai hitz egiten zen hizkuntza hau. Baina etorri ziren urte ilunak, isiltasuna. Hubo años, no hace tantos años, en los que el euskera estuvo prohibido, perseguido, castigado. Callar, háblame en cristiano. Eta askok pentsatu zuten, enbor zahar bat bezala puskatuko zutela. Baina aizkolariak badaki, enborra ez dela kolpe bakarrean oste. Herri batek sustraiak dituelako, memoria duelako. Eta zuaitz horretatik, zua pizten hasi ginen. Nuestra lengua no se rinde, se esconde en cada sonrisa y vuelve cada vez que alguien dice eskerrik asko. Enborroietatik piztu genuen zuak argitzen jarraitzen du. Eta begira non gauden orain, milaka persona, herrialde bat, sentitzeko moduan. Gaur gaudean, kolpe hoien oihartzuna entzungo da. Madrilen, euskaraz, bagare, bagera, bagire, bagara. Ongi etorri.